Eta gero nire amamaren neba, hau da, bere aitaren beste semea, grebaren inguruko edo grebaetariko baten inguruko manifestazioetan eta hil eben, Guardia Zibilak tirokatu eban. Jose Maria Lindu izan zen. Hemen, gaur egungo Montevideo kalean, antzadanez, sortzez edo nire amama kontetaban eratara, kuadrilan egon ziren, Eskurdi partean eta greba zabal bat egon zen, antzadanez geltokiko edo trenbideko langileek edo bertan egon zirela greban, eta nire amamaren neba esan trenbideko langilea, baina bertan egoan kuadrilegaz, eta 17 urte dut esan. Eta batean, Guardia Zibila antza karga baten edo hasi zen, eta hainiketan ziren. Eta Eskurditik gaur egungo Montevideo kalean sartu ziren, hainiketa baten, eta bertan tirokatu ebezan, bera eta kuadrilako beste lagun bi, eta 3 hil ziren. Tiro horren ondorioz Guardia Zibilak tirokatu eta. Oker ez banago Durangon, nire bentza gaztea nintzenean, hil zituzten tokiari deitzen zitzaion el Callejón de la Muerte, ezta? Bai, antzadanez, iturri bat egon izan, ez dago, eta Montevideoko zubia dagoen inguru horretan, hori zen. Eta, ezken mutiko batzuk ziren, ez da? Zazpi dut. Bai, antzadanez, esan dut konpromiso politikoan nire familian oso nabaria zala, eta, logika danez, konpromitetuta egoan Jose Mari bai, baina, nahiko seinalatuta, ez, alde horregaitik, eta nire amamak beti esataban, hil ebezala konpromiso politiko bat eukielako.